filma hasi baino lehen, grabaketa hasi baino lehen, zailtasuna izan zen, dirua lortzea, ez? Azkenean pelikula, oso intimoa da, ez da oso komertziala, eta orduan filme mota hauetako proiektuak, genero mota hauetako proiektuak oso zailak dira finantzateko batzuetan, eta kasua izan da. Baina, indarrez ibili ginen eta azkenean lortu genuen. Eta gero, ja grabaketan zailtasunak zeinek izan dira, prozesua oso nahiko kreatiboa izan da eta nahiko askea, ez? Improvisazioa eta, batzuetan grabaketa planak aldatzen ziren, eta, pixka bat, talde guztia zegoen prozesu hori babesten eta laguntzen. Eta, hori izan da pixka bat zaila, baina gero oso laisai egin dugu lan, uste dut Elena oso gustora lan egin duela, eta grabaketa prozesuan gauza asko sortu dira, gauza berriak eta gauza politak filman daudenak.